Gipuzkoatik senaturako hautagaia eta Joseba Permach sortuko sozioekonomiako arduraduna. Eskerrik asko bioi gaur Azkoitira etortzeagatik. Gaurko saioa solasaldi bat izango da. Publikoan zaudetenon eta hemen nire alboan diren hautagaien arteko hartu emana. Beraz, hasi zuen galderak prestatzen. Galderak egiteko eskua altxa eta mikrofonoa berturatuko dizuegu. Galdera bat egin ostean, hizlariei emango diegu hitza, erantzuna ahal izateko. Guztiok ditugun galderak egin ahal izateko eta gai ezberdinak landu ahal izateko, laburrak eta argiak izateko eskatu nahi dizuegu eta aldi berean jorratutako gaiak errepikatzen ez saiatzeko. Hitza zuei eman aurretik ordea, saioari hasiera emateko eta hauteskunde kanpainan jada sartua garela kontuan hartuta, Alberto Unamuzagari lehenengo galdera luzatu nahi nioke. Alberto, azaldu ezaguzu zertara doan EH Bildu Madrilera. Atzalde hon, netik eta behin, eta bueno, dela politzen, eta erantzun bakarra, lanera. Marianek bilta berriro kanpaina honetan ziren esaten behitana da, lanera goiazela eta gisa da. Lanera goiaz, lanian egon gehan bezala, eta aldiberioan jarrepen batekin, ezta. Digo goratzen dut Amaiurreko lema erabili denuna, zuriak eraikitzea. Bueno, zuriak, ja lau urte hauetan, eraikitza batzukin, da posible izan eraikitzea, eta hau txeia goiaz aukerak zabaltzea. Eta kanpaina horren jarraipen handik izango nuke, lontetzat adirazen aldera, ezta. Eta beste kontzeptu edo beste egoera enbasearo desberdinean. Ikusteko gehiago zuloturik ez dela gongo, gauzak aldatzera dikoa ez dela, eta benetan, motu esparroa zentzu hortan aukerak irikitzen ditula, hone arte behintzat horrekustera ziren. Baina, guk ez goia ziparra galtzera, badakigu nora goiazen, badakigu goiazen instituzio batzuk euriak ez direnak, badakigu goiazen instituzio batzuk Euskal Herriak ez zitzun, ez da aukeratu, ez da babestu bez, baina eta guziz be, lan itxera goiaz, eta iparra galduari hiru ardatzetan oinarrituta. Lehena, izango zan, erabakitza eskubidea. Gero ja uste du jorratuko degula, salgaien ez nago esate, erabakitza eskubidean Madrilen lortu bihardanik. Baina bai ontsa gertan Madrilen beste nazioak, eta beste berretxeak, estatu bari egiten zenako bai, estatu mailan horren alde lan eitxera eta bereiekin bat eitzeko, uste baldin bade bankera bat, por supuesto, hori behala. Bigarren eje edo esparroa izango zen eraldaketa soziala. Guzti horrek izan digunakin. Ze ikusi deu zoritzarrez, azken gola urteetan zen notako politika neoliberalak ezagoi dituzten PP-aretik eta deusezten ari diren hainbat lorpen, hainbat urtez borrokan bitartez ebai lortutako nintzat izartzen guztiketik. Eta hirugarren ardatza izango zen ebai da bakegintza eta elkarbizitzan. Ebai da zoritzarrez Madrilen ondokan dakabe horri buruz zeo zer esateko, baina horte posible izan ez dena, baina ebai jarretzera bainaz. Eta aldiberian bebai kontestu bat, ez duena bebai ez da eskuta honi bez, ez? Esaten da bebai ontsa bertan, son ambientos de cambio dolakoren bat, esan dezakegu eskatu nahi, nahiz bat ikuste du, entzuten da aukera bizi dela, nahiz eta gero, emaitzetan, behintzat, zen notako aukerak aukeratzen dira, ikusi geni gobernuan nahiko zaintzak behintzat jo dezakegu, baina eta guziz behin aukeraren bat baldin badau, EH Bildu hor, marrola niotikatuko da, eta zaitu da benetazko aldaketa bat egin dadin, eta ez holan behintzat oinartzen den bezala ez gauzak esan aldatzen direla, baina gero benetan ezer ez aldatzeko. Eizan gozana pertsonak. Eskerrik asko, Alberto, eta oin bai, zuena da itzen. Galdera bat eukizkio eskue baso? Alberto, zuke aipetxotzu hiru ardatz, ez da? Eta lehena erabakitzeko eskubideen aldekue. Horri buruz dago nire galderie, idatzete Garride Bazpare, eta nire galderi da Madrilen bada beste herrialde batzuekin erabakitze eskubidearen alde indarrak batzeko aukera, eta alderdi ez independentistekin ebai. Laurte hauetan bintzat, nire erakutsi duarena izan da, Katalunian gertatzen da, ez baterako esaten duzun beste herrialdeak. Hor azkenean, inposizio eta okazioaren aurrian eukidean jarrera izan da banko guna. Horrezegatik lehen bebain eupatu dut zuritzak eraikitzen dena. Esate baterako lana amanko guna izan da, Katalan errexak badaki gu beraiekin gauzela, eta benetan guzti diala eta guztiko behala, edozen momentuan beraien alde eta nire errendikazio justuen alde errendikatzeko, horreko zabaltzarik berdin entorko zan Galiziakin, berdin entorko zan. Baina alata guztiak bai matizatu behar dugu akurtze batez, eta lehen horrezegatik batu dut. Madrilen ez goiaz lortzera guria dan eskubidea.
eskubideak ez dira lortzen. Gure eskubideak errespetatuak izan behar dira. Gero, beste bide bat izan daiteke nola aplikatzen ditzugun eskubide horiek. Eta gu beti izan dugu, ez? Ahal izan ez gero behintzat, bazaiatu Eskozian gertu lan. Amankomuneko akordio batera llegatu, lideratzeko, eta betan demokrazian sakontzia, azkenian oizio, noreixau ez da, eta aplikatu, eta erreferendum bat egin dadin eta gero gehiengoak esaten duna errespetako eta praktiken eroak. Baina zoritxarrez ikusten gauz ere, zoize estatuko gobernuakin, bai PP eta bai PSOekin, guretan gauza oso zaila dago. PPekin ikusi ideo nola ez, eta PSOekin bai ikusi ideo bai urtetan zehar bazertan datzan beraien politika zentzu lortan ez. Eta gero, hortik horre lortu behar duguna, da, guen Euskal Herrian, hortzeatik erazieratik esan dut, iparra ez duguna galduria, Euskal Herrian guztien artian akordio batera llegau, eta gero geuria da eskubide horixe aplikatzen dago. Ez dugu behar, ez da behinenik ezer. Zari gero, bai izan da, olako akordaukan egin bihartan kontsulta bat edo bideratzeko era. Baina bestela gogu eurera, eta hotxe bat, katalanekin bai ikusi da, nola saiatu di, enengo gauzetan, zehoz topo aurkitzen ari dien, eta bere bidea aurkitzen ari dira, baina guk euskaldunok geure bidea aurkitzen behar dugu. Eta bai bintzat jakin, gertau ez dadila, 2005an gertotako ez da. Madrilera plantea gauza bat, portazo bat hartu, eta bueno, ez da zerraz gertau ez, eta jarretza hori ez. Bai hasi behar geha argi bezala, eta hotxe delaritze bai, hasi dien bai konsultak eta bai aplikatzeko eta praktikoak oize gozatzeko, eta berez, oize bidea, baina geure bidea izan behar da. Ez beste inoren, bai arduko behar dugu gure artean nolain, gauzatu, nare, eta txokuzu baten ni oso optimista naz, eta ziur gau oize bai dut. Barkatu, nire euskera gaizki da. Cada vez que desde Euskal Herria se han dado pasos, se han adoptado iniciativas buscando contribuir a la resolución del conflicto, nos hemos topado con el inmovilismo del Estado, arropado por sus partidos y sobre todo por los grandes medios. Considerando esto, y en relación a los presos y a los exiliados, ¿qué propuestas tiene Euskal Herria Bildu? ¿Qué se puede hacer que no se haya hecho ya? Bai, etzaldeo. En este aspecto, pues también somos claros. Es evidente que todavía hay que dar pasos, cosas pendientes por resolver, y desgraciadamente algunas de ellas están todavía en manos del Estado. Y evidentemente si llevamos una postura muy clara y inequívoca en el sentido de unas exigencias que son las que tienen que cumplir. La primera, evidentemente, es terminar con la política criminal de dispersión que está produciendo con los presos vascos. Eso como punto de inicio. Y a partir de ahí, pues tenemos que ir desgranando las cosas. Evidentemente, tenemos que pedir a ese estatuto que dicen esos que son tan legalistas, que se tendría que cumplir y todas las posibilidades que se dan, y que luego ellos son los primeros que no cumplen para nada. Luego ya comentaré alguna anécdota al respecto también que me ha marcado mucho los 4 años que estuve. Pero evidentemente la transferencia de prisiones y de política penitenciaria, para realmente poder trabajar desde aquí y poder dar cosas de aquí, y realmente dar un trato digno a las personas, a los presos que están ahora mismo en las cárceles. Y evidentemente después de eso hay que estirar la legalidad que existe, como no puede ser de otra manera. Es decir, excarcelación inmediata de las personas presas con enfermedades graves, un requisito que también está cumpliendo. Excarcelación de las personas con los 2/3 o los 3/4 de las condenas cumplidas, otro requisito legal que también están incumpliendo. Evidentemente, posibilitar la acumulación de penas, no alargar criminalmente como están haciendo ahora mismo y acelerando mucho sufrimiento con estos engendros sacrificios legales y jurídico-políticos que están llevando a cabo desde Madrid. Otro paso, evidentemente, tiene que ser una ley de víctimas integral, una ley de víctimas que reconozca todos y cada uno de los sufrimientos que se han producido en nuestro país a lo largo de estos años. Porque sigue habiendo víctimas de primera, de segunda, y sigue habiendo personas también que no están consideradas como víctimas. Por lo tanto, eso también tenemos que ser muy claros en este aspecto de ponernos sobre la mesa. Y evidentemente son pasos que tenemos que dar precisamente al Estado, exigencias y reivindicaciones que vamos a seguir poniendo sobre la mesa. Bueno, arratsaldeon baita ere. Egin nire aldetik dituko nuke, nolait Alberto, lehenengo galderan esan duena, ez, eta da, erabat aduz, berak plantatu dituen aldarrikapenekin, ni horri gehituko nioke nolait lortu beharko nuke aldarrikapen horiek indarrez iristeko Madrilera, nolait hemen egin behar dugun lan. Nik uste konturatu behar duguna, azkenean, Madrilera doazenak, askotan
Marianek aipatzen du Madrida joan dela karpeta batekin, eta karpeta horretan sartzen dituela Euskal Herriaren aldarrikapena. Baina, karpeta batekin joan zaitezke indar askorekin edo indar gutxirekin. Zenbat eta bozka gehiago, indar gehiagorekin joango gara. Zenbat eta jendarte gizartean nolabait are gizarteratuago dago, Euskal Herrian egon dutela, are indar gehiagorekin egingo dute nolabait lan Madrid. Eta nik bintzat azpimarratuko nuke ze garrantzia dokan nolabait Euskal Herrian presoen eskubideen alde egin beharreko lana, baina baita ere hauteskundeetan ere, hain zuzen ere aldarrikapen hauek eramango dituen indar politikoa bermatzea benetan babes sozial handia duena, ez? Askotan esaten dugu, PP dagoenean batzuk esaten dute, PP egotea baino beto, PSOE. Orain PSOE egotea baino beto, beste batzuk esaten dute ez dakitzen. Gure galdera da, baina nork jarriko du mailaren gainean euskal preso eskubideen aldarrikapena? Nork aipatuko du Albertok esan duen bezala nolabait transferentzia penitenziarioa, politika penitenziarioen transferentzia? Nork aldarrikatuko du salbuespen politika? Nik uste dut, Bildu dela berme bakarra, nolabait, horrako aldarrikapenak egiteko, eta berak aipatu duen bezala, nolabait, jadanik erekitu dauden zubien bitartez, aukera horiek zabaldu eta ikusi oraingoan aukera dagoen, baina edo gu indarrez, herri honen gehiengoak aldarrikatzen duelako eta Bilduk emaitza on batzuk lortzen dituelako, indarrez goaz Madridera, eta aldarrikapen horiek mailaren gainean jarri ditu, eta bestela inork ez ditu mailaren gainean jarriko. Zentzu horretan, uste dute garrantzia handia duela, ikusten honetatik ere, urrengo hauteskundeetan Bilduk emaitza elektoral handiak lortzen. Nik hezkuntza aldetik galdetuko dizu. Hezkuntza munduen, gobernu aldaketa daun bakoitzien, lege berri bat egin topo egiten dugu, eta gure helburue hezkuntza sistema propioa aldarrikatzea da, garatzea. Horretako ordi, Madrilen ikusten dugu urraz batzuk eman bat diela. Gaur egunik, lomce da geu parez pare, eta, balda aukera gelditzeko, zein aldea. Galdera ona ez, eta hor bai kontestu esatu behar dugu egin hori uste dut aportzatik ez. Porque amaiur bezala gondenian, zabaido talentua konteskundia baino lehen hori bai egin zan Madrilen akordio bat bertan bera lagatzeko lomce eta hainbat lehen, ez da. Eta gero jautxa zinia, eta jabete agotan, agian bertan bera ez ditxugu lagatzen, agian aplikatu eta hasi olako aldaketak. Eta oso gorgin utalen aipatu dudan errepresio batekin, ez da, teoriaz eskuntzak hemen gobernazianak euriak dira. Eta alta guztiz be, hemen dagoena da laminazio kompetenzial bat, ditxu nahi oso dutzera, norentzat guk geuriak dien teoriaz eskuntza batzuk edo implementatzeko era batzuk, ez da, zaiatzen dira laminatzen Espainiako uniformizazioaren bitartez, esan gogoratzen dira guztiak, ez da, espainolizar, Katalunia, eta olako esan izak behar, ministro ospetsuak eta eskerrak espaldi luzana bai botatzen zitsunak, ez da. Eta hori zen guzti azkenean, gertu dalako izan da, esentzalizazio prozeso bat ikaragarri zen. Eta horretan bai, kostut izan behar eta berriro bultuko nazi dei berbenera. Eta hemen dikan lortu behar den benetan uko eitzia olako egin. Porque aurkitzen dira, lege batekin gurasoak ez da bene. Eskoletan ez da bene. Guztiak implikauta dauzenak ez da bene dira. Eta bat guztiz be, zaiatzen dira behin eta berriro exigitzen, implementatzen eta laminazio hori uko eitzen, ez da. Eta gutxe bai kontatzen doia dakadar anekdota, ez entzu hortan, bintzat gu bai konstitu izateko, ez da. Izango zen guztiak, aurreko plenua edo ja justo zenakuan ezegiteak zehona ja ganbara. Eta planteo Euskal Herri Jeltzaleak interpelazio bat, ez da zan, cumplimiento del Estatuto de Autonomía de Lorrita. Eta interpelazioan ostian, horreno plenuan, itxinaga mozinio bat, ez da? Ez baldin bazauz oso ados, erantzunekin, ministruak eman duen erantzunekin, mozinioa planteatzen dezu, nintzat, hor erabakitzeko, ganbarak edo eskatzeko. Eta mozinio oso simplia zen. Se pedía cumplimiento del Estatuto de Autonomía Vasco. Punto. Ese va a ser ese. Alderdi popularrak kontra bozkatu zuen. Errealitatea bizena. Beraiek ezarritako legiak beraiek ez dituzte betena. Eta ez da lomce bakarrik. Ibai gaur ekarri dut zerrenda, porque ez dut askun nahi ezan ere bat bera bez. Baina bai da, lan erreformak, tentzioen erreformak, lomce, abortoaren legea, konstituzioaren 135. artikulua, banku fundazioaren legea, farmazia koordinaketa, aurrekontu egonkortasunaren legea,
eguzkiaren zerga, tokiko administrazioa eta administrazio orokorren erreforma, eta bar. Eta da dekretukin gertatzen da bezala. Baina bai, bidea geuria da, egin behar deu, adierazi behar deu bertan presinioa guk antolatuz, eta bertan bera lagatzeko, ze hau lagatzen baldin badetzen zegozen ikusten dezu zera da. Ez da beraien legiak kumplitxu nahi bez, ez da garatzeko ez, noi esatera bez, eta azkenean ibilbidea hortik amostuta da bazpaldu. Gauzatxo bat komentatu nahi dut, orain aipatu dituen legena harira. Askotan izaten da, hauteskundeak ez direla garrantzitsuak, ez? Bertako hauteskundeak direla garrantzitsuagoak, eta bada jendea ez da, hauteskunde hauetan, baina igual besteetan bai. Nik uste dut merezi duela, orain Albertok aipatu dituen lege guztiak, imaginatzea gure eguneroko bizitzan. Gu esnatzen garenean, lehenengo gauza egiten duguna da, argia piztu. Argiaren prezioa Madridek finkatzen du. Hartzen ditugu umeak eta eramaten ditugu eskolara. Eta eskolan aplikatzen zaien legea, hemen aipatu den bezala, LOMCE da. Uzten ditugu umeak eta bagoaz lanera. Eta lanean aplikatzen diguten lan araua da Espainian erabakitako lan erreforma. Lanetik ateratzen gera eta juten gera kutxara diru ateratzea. Baina ja ez dago kutxa. Ja horren banku badago. Hori ere Madridek erabaki du. Eta horrela, gure bizitzaren atal ezberdinetan berak aipatu dituen lege guztiek gure bizitzaren, eguneroko bizitzaren parte dira. Eta kontutan hartu behar du, bizitzaren gero eta erabaki gehiago Madriden hartzen ari dela, Albertok aipatu den bezala, azkeneko urtetan aurrera egin beharran atzera egin duelako, laminazio prozesu hori eraman delako, eta beraz garrantzia handia dauka Euskal Herrian aldarrikapen horiek Madriden egotea, azkenean gutako bakoitzaren eguneroko bizitzan eragin handia daukatelako. Hola, atzaila bat. Ni gazti naiz, ikasbide, beti izatebe gala gazte kualifikabuenak, generazio preparabuenak, baina gero lagundura aiatze bat inoa lan eukitzea, bilatze dugu generazio prekarizuna eta lan itxarra. Horren horri, Euskal Herria Bildu gazti zeiz kantzen du. Nik uste lehenengoa aipatu duzuna berrestea delaz, eta alde horretatik, guk horren gabiltza herri hitzalde batzuk ematen eta beti azpimarratzen dugu, zuzen behar zuk esandako gauza bat, eta da, gaur egun Euskal Herriko gazteriak adibidez dauka eskola porrotari dagokionez, Europako edozein herrien portzentai berdina, gaur egun graduatu kopurua edo formakuntza edo titulo kopurua Europako iparraldeko edozein estatu duen kopuru edo tasa berdinak ditugu edo dituzu, nila ez naiz gaztea, baina alde horretatik gazte horiek lan mundura joaten direnean, topatzen dira lan mundu horretan, lehen aipatu duen bezala, aplikatu egiten zaiela, Alberto esan duen, lan erreforma. Eta alde horretatik, Euskal Gazteria dauka, hezkuntza bat, Europako iparraldeko herrien araberakoa edo antzekoa, baina aldiz lan mundura joaten denean aplikatzen zaion lan erreforma eta pairatu behar duen lan mundua da Espainiak finkatzen duen lan munduaz. Eta nik uste dut horretan, aipatu behar direla gu bentzat planteatzen dugu bi norabidetan. Batetik ulertzeko zer garrantzia daukan baitare honetan Euskal Herriko perspektibatik egitea planteamendua. Ez da berdina egitura ekonomiko espainola edo egitura ekonomiko Euskal Herriko egitura ekonomiko. Espainiako egitura ekonomikoa adibidez, geroz da gehiago, zerbitzuetan oinarritutakoa da, turismoan oinarritutakoa, industria desagertzen ari da Estatu Espainolean, eta beraz guk esaten dugunean, adibidez, ikerkuntza eta berrikuntzaren aldeko aposto bat behar dela, edo industriaren transizio energetiko bat burutu behar dela etorkizuneko, industria eraberritu bat egiteko, esaten ari behar da, gure eredu produktiboa ezberdina dela, eta nolabait industriaren aldeko apostu bat egin behar dela. Industrian besteak beste, adibidez, soldata duinagoak lortzen direlako, ostalaritzan edo beste tokietan baino. Eta beraz, batetik egongo litzateke eredu produktiboari begira, guk eredu ezberdina daukagu eta eredu hori defendatu beharko genukez. Eta orain ikusten dugu nolabait itxi egiten ari diran ere, industria eta fabrika importanteak eta horien defensa egin beharko genuke, horien defensa egin behar dugu, baina baita ere, nolabait, proiektu plan industrial bat garatzeko proposamena egin berri du
EH Bilduk eta horren defensa ere egin beharko genuke bertan, azkenean ere horrelako proiektu bat aurrera ateratzeko ere inbertsioa eta finantzazioa behar delako. Eta bigarrenik, nik uste dut importantea dela, ja ez bakarrik ze eredu ekonomikoa bultzatzen dugu, ezek eta ze lan baldintzak, ez? Eta nik hor jarriko dut adibide bat oso garbi ere ikusteko ze ezberdina dan Espainiako klabeetan pentsatzea edo Euskal Herriko klabeetan pentsatzea. Podemos modan dagoen alderdi politikoak proposatzen du bere programan nolait soldata minimoa izan marko lukela 800 eurokoa lehenengo urtean eta ondoren 2019an 900 eurora iristea. Hori agian Espainiako logikaren arabera ulergarria izan daiteke. Agian Espainiako zenbait eskualdeetan da, baina hemen Euskal Herrian badago ja gehiengo sozial eta sindikal bat aldarrikatzen ari dana 1.200 euroko soldata minimo bat. Azkoitien etxe bat erostea, edo Salamankako herrizka batean erostea, ez daka prezio berdina. Hemen bizi baldintzak eta bizitzaren kostoak ez dauka berdina. Eta beraz zergatik erabaki behar du ostiral batean, ministro kontseilu batek, ero Euskal Gazteriari aplikatuko zaion oinarrizko soldata minimo. Alde horretatik, guztot, gu joan behar dugula Madridea, Euskal lan harremanetarako Euskal Esparru propio aldarrikatzeko, eta nolabait hemen bertan, nolabait lortu, bestelako soldata minimoa, ez? Eta nik prekaritatearen, ez? Adibiderik gordinetakoa, bintzat bada, nolabait gaztei lan abentzat lortzen dutenak, nolabait aplikatzen zain soldata miserablea, ez? Eta bigarrenik azpimarratu nahi du, gaztein kasuan asko areagotzen ari den beste errealitate bat, eta da enzuzenle kontratu partzialena. Gero zeta jende gehiago dago, lau orduko kontratu batekin, edo 6 ordukoa, edo batzutan 2 ordu goizean eta 2 ordu arratsaldean, kasu askotan emakumeak dira, edo garbiketa lanak egiteko, edo kajero, kutxa, supermerkatuen kutxetan egoteko, menos 8 orduko kontratu egiten zitzaien orain, etorri zaitez goizean 2 ordu eta daituko zaitut arratsaldean behar duanean. Horrelako kontratu partzialen areagotzea burutzen ari da, baina hain zuzen ere lehen aipatu ditugun lan erreforma horiek albideratzen dute hori. Zergatik? Lan erreforma hori, eta botatzen gara hasierara, pentsatuta dagolako zerbitzu ekonomia bati begira, ostalaritzari begira, supermerkatu begira, baina ez dago pentsatuta Euskal Herrian erekineko dugun beste eredu bati begira. Esperaz nik bai ustut, bai eredu produktibo berri bat behar dugulako, eta baita lan baldintza duina bermatu behar ditugulako orokorrean, eta bereziki prekaritatea gazteak eta emakumeak pairatzen ari direlako, horregatik lan harremartarako Euskal Esparru propio aldarrekatu behar dugu, eta lehen esan duan bezala, gehiengo sozial eta sindikal batek bereak egiten ari dituen aldarrekapen horiek ere Madrid eraman behar ditugula, horiek ere aldarrekatzeko esan esan bezala proposatzeko. Pentsioi buruz bigarren bile egotuta. Gaur egungo egoera ikusikia, pentsioak nola egin urtero konferatua oso joera murutzekin, ez taldetik bizitzaren garestitzea, eta batiz bat pentsio kutxaren nola jaten den egien, nola usten egin kutxa hori. Zuek nola ikusten duzu hori gaur egungo egoera nola dagoen. Eta bigarrena, pentsio duin batzuk izateko zer planteatu itzakizu ez Bai, oso galdera hona, egitetan. Pentsioak kilikolo daude antzeberko dagoen eskemakin Espainian penpez. Punto. Bereekin dabe gestionoakin eta bereek egiten nahi diren erabakizekin, ez da pultza hortatik hiru hartuta eta nola penetauta dago nuzeri eta garbi. Hemen dagoan bentsat bidea bukarketa garriko zen desuna, geuk geuria kudeatu. Eta berriro niko hasien esan duana, teoria estatutu horretan agertzen da gainetako pentsioak kudeatu dira bitxuguna. Baina ikusten gauzenez, ibilbidea da dana, baina hortik aldoia hemen bentsat pentsio duineak kudeatzeko zeilu bat. Azpimarratu daunen, errealitate bat. Errespetu osoz, baina hau ez da Salamanca, edo ez da Murcia. Eta benetan bizitzeko ebai, beharrak edo bidua ebai dauna ebai, ezberdin, azkenian familizia batek behar dau, diru kopuru bat gehiago bezetok izan tamaino.
Eta horrekin lotuta erreflexio bat eta datu bat. Alderdi sozialistak eta alderdi popularrak gestionatzen edo kudeatzen ari ginetik nahi pentsio askoren urteotan ehuneko 35 galdu da pentsionistak behintzat hartzeko edo gastatzeko edo diru kopuru hartzeko momentuan. Eta hauxe, gai eman behar dozku erreflexionatzeko eta beste datu da bai erreflexionatzeko. Azkenean, ontsa bertan pentsionistak erdizia baino gehiago, 700 euro baino bitzizia positzen dara. Eta horrekin guztio dakigu gaur egunean zein dezakezu 700 eurokin. Gehitxuta beste erralinago bat, bai hona. Langabezia, ontsa bertan familizia nola dauzen, eta bai gertatzen ari dan gauza, da familizia edo pentsionistak eros behar izatia, bai janarizia eta hainbat gauza haina pertsonatzeko. Orduan bere 700 euro isek, baina bezatoki bat bai. Baina egin bintzat horrek nesenak kudeatu ezerrez. Guzeatzen ez ze planteatzen dugu? 1.080 euro hilean gitxienez. Eta beti manean ere bai beti ondo zorkasun, esaltzen da, hoxe da zifra bat guk esan deguna izan behar dala hola, ez? Hoxe entzen da, Gipuzkoan edo bentsat inguruan dauden soldaten media bat ateratzea eta horrekin kalkulatzen da portzentai hori. Entonces, zango soporte, porque no lan indezakegu, ez? Hasieran esan dut, guk ezin degula kudeatu, ez dirudi, etorkizun batian kudeatzen goia zela, behintzat estatu honetan gauzen bitartian, ezin dugu kudeatu, jaurlaritzatik, baina bai komplementatu. Eta hemen proposamena zehatza da, komplementatzea Gasteizetik, Nafarroak dino bai, gaitasuna dakagulako pentsioak, pentsio duin bat izateko. Eta beretan, gure errealitateari, Espainiakin zerikusi gitzi dakana, beretan aurre itzeko eta duin izateko. Aixo, batzalde hori. Zehai, ingurumena inguruz eta megaproiektu inguruz planteatzen du Bildu eta beste aldetik nola ikusteu gaur egun sortzen ari diren mugimendu hori, ez? Donostiko zutik eta... Bueno, megaproiektoi buruz, nik uste dut, leheno komentatu dudan gauzekin adiez, niretzat oso ustartua dagoen gauza bat, uste dut merezi dela azpimarratzea eta berriro ere diot, gauza pentsatu daitezke Euskal Herriaren ikuspuntutik edo Espainiaren ikuspuntu batetik. Guk, esan dezakegu, arrazoi ezberdinengatik agian, abia hondiko trenaren inguruan izan ditzazkegula zalantzak, gehiago edo gutxiago gustatu dakigukela, baina agian, zure asmoa baldin bada, Estatu Espainola bihurtzea Europako hirugarren alinaren erresidentzia eta turismoari begira ezartzen bat mauzu eredu oso bat, agian logika dauka tren bat egitea Madridetik Toledora, agian. Ez dut esaten ados nagoenik, baina logika horren arabera sartzen da. Turistak iristen dira gazkinez, Madrida iristen dira, abia hondiko tren bat hartzen dute eta Toledora doaz. Hori da beraien logika. Eta logika horren arabera, eredu turistikoa bultzatu delako, azkeneko, adibidez, krisiaren urte guzti hauetan, Estatu Espainola gastatu duen inbertsio gehienaren, adibidez, iaia 80% gastatu du porlanean, gastatu du abia dela handiko trenean. Eta hori egiten zuen bitartean, ez zuen egiten adibidez ikerkuntza eta berrikuntzaren aldeko apostuan. Edo ez zuen egiten bermatzeko adibidez aipatu duen bezala industria mailan transizio bat egiteko, nolabait industria berritu bat eta askoz ere ekologikoa egiteko edo etorkizuneko industria ekonomia apostuak izan daitezkeela. Beraz, nik uste dut ere askotan megaproiektuei buruz hitzeiten dugunean eta horrek ingurumenan duena komentatzen dugunean ikusi behar da horren atzean ere badagola nolait eredu sozial bat, eredu ekonomiko bat eta horri ere erantzuten dio da, ez? Eta bigarrenik, lotuta Gipuzkoa zutiken aldarrikapenarekin ikustut ere, hemen ikusten dugula ere, badirela batzuk jarraitzen dutela nolait megaproiektuen ereduarekin eta ingurumenari kalte egiten dion ereduarekin, ez? Bildu egontzan 4 urtez aldundian, demostratu zuen bazeukala proposamen bat, nolait bertziklatzearen aldeko apostua, ingurumena eta osasuna nolait defendatu eta babestu egiten zuena, eta nolabait nik uste batzuk oso urduri jarri zirela, nolabait beraien eskema eta eredu guztia, nolabait agerian gelditzu duzalako eta izugarrizko ofensiba jo zuten gure
gure aurka, ez? Eta nolabait berriro ere gobernua lortu dutenean, berriro ere egin dutena da, ireketako bide guztia bertan bera utzi, eta korrika eta presaka zer egin, eta megaproiektu baten aldeko apostu, ez? Ez zuzen ere, errauskailu, erraldoi bat eraikitzea, jakitun, nolabait, errauskailu horrek, baita ikuspuntu ekonomiko batetik ere ez duela logikarik, baina errauskailu horrek negozio ederra suposatuko du hori eraikiko dutenentzat, epatu dela enpresa pribatu edo esku pribatuek eraikiko dutela, esku pribatu horiek bermatu egiten zaileia aldez aurretik, asko edo gutxi erde etekin bat izango dutela, beraz negozio ederra bermatuta daukate, eta negozio horren kontura ze kaltetuko da? Kaltetuko da ingurumena, eta kaltetuko da bereziki nolabait osasuna, jakin badakigulako, nolabait, salatzen ari den bezala, errauskailuak ondorio lazgarriak izan ditzakela personen osasunaren zat. Eta hildo horretan, guk uste du positiboa direla, nolabait, herri ekimen ezberdinak martxan jartzea, milaka persona parte hartu zuten, nolabait, duela irudegande antolatutako gizakate horretan, eta horren ondoren ere, aipatu den herri ekimena Gipuzkoa Zutik nik uste dut interesgarria dela, baita agerian jartzen ari dalako eredu osoa, eta lotzen ari dalako nolabait ingurumena, osasuna eta negozioaren arteko loturari, batzuen bersio ofiziala behintzat agerian usteko eta salatzeko, ez? Eta hildo horretatik nik aipatu nahi dut, hauteskunde balorazio guztia egindan ikustot ere, hauteskundeetan ere, konturatu behar dugula, hauteskunde hauetan ere, geroz da, gauza gehiago ere, ingurumenaren ikuspuntutik ere, Madriden erabakitzen direla, eta hildo horretan, adibidez, guztot importantea da jakitea, adibidez, Gasteizeko parlamentuan, frackingaren kontrako, neurri eta lege ezberdinak, onartzea lortu genuela, Bilduk proposatuta, eta ondoren horiek rekurrituak izan direla, Tribunal Konstituzionalera, nolabait agerian utziz, edo nolabait ere salatuz, hori estatu mailako kompetentziak esartze dituztela. Ez beraz, hildo horretatik ere, berriro ere azpimarratzea, ze garrantzia okar ere, Madriden aldarrikapen hauek presente egotea, eta nolabait kasu honetan, parlamentuan hartutako erabaki bat, edo Euskal Herritarron hitza ere, bertara eramatez. Eta bukatzeko, ikarea esan nahi dut gauza bat, eta gauza ingurumenari dagokionez, geroz da gauza gehiago erabakitzen direla Europan. Direktiba europear ezberdinak egoten dira, adibidez errausketari dagokionez, edo berziklatzeari dagokionez, eta aipatu behar dugu kasu horretan ere, Europan, herri bezala ere ez gauden ordezkatuak, estatu baten tresnak eta egiturak ez ditugulako, eta zentzu horretan Euskal Herritarrak Europan horrelako direktibak adibidez negoziatzen edo arautzen direnean, Espainiako gobernua da gu ordezkatzen gaituena, eta hildo horretan guzti hori salatzeko eta tresna burujabeak baita ere ingurumenaren ikuspuntutik behar ditugula aldarrikatzeko, nik uste garrantzia duela ere, hauteskunde hauetan ere, ikuspuntu horretatik ere, Bilduren aldeko postua egitea. Berdintasunen alde, baita Madridik zerbait iragoa, ez da? Nik uste dut galdera guztietan erantzuten dugula, Madriden egin daitezkela gauzak, baina bereziki Euskal Herrian, eta nik uste dut adibidez berdintasunen ikuspuntutik edo beto esan da, emakumeek pairatzen duten zapalguntzaren ikuspuntutik ez da bakarrik Euskal Herrian, nolabait lan eta borroka egin behar dela, betzik eta gure egunerokotasunean ere, nolabait ematen den berdintasun ez hori nolabait salatu eta agerian jarri behar dela. Nik uste dut alde horretatik gogoratu behar da, azkeneko lau urtetan egon dela saiakera bat, baita ere abortuaren legearen inguruan atzera pausoak emateko, azkenean bai hildo mobilizatzaileak eta bai hildo instituzionalak edo borroka instituzionalak bermatu azkenean urratsa ez ematea, baina alare kasu batzuetan ere urrats batzuk eman dituztez.
Nik uste dut, hori aipatu daiteke abortoaren inguruan, gero genero violentziaren inguruan ere, kodigo penalaren inguruko eztabaidak ere ematen dira, eta nik baita ere uste dut, leheno aipatu balako, gaur egun, esaten danean, berdintasunaren inguruan, nik uste dut ari salatu behar dela, egoera lazgarri bat, gaur egun emakumeek, orokorran emakumeen soldata medioa, nolabait, gizonen soldataren 27% txikiagoa da, ez? Eta hori ere lotuta doa, nolabait, emakumei esartzen zaien, edo komia hartan inposatzen zaizkien lan motak, gutxiago ordainduta direlako, eta horrek ere, nolabait, arau eta merkatu eta lan mundu zehaz bati erantzuten dioz. Beraz, nik uste bai lan mundutik, bai genero violentziaren ikuspuntutik, baita ere aipatuan bezala, abortuaren eskubian ikuspuntutik, nik uste dut aldarrikapen asko direla, eta aldarrikapen guzti horiek ere eramateko aukera dagoela, eta presente egon beharko luketela, esparru guzti horietan, gizon eta emakumeen berdintasuna eta parekidetasunaren aldeko apostua. Enpleguan egoran inguruan, hemen eskualdi ezautu dugu Gallardo itxiera, TSen itxiera zaztuan ere, oen berriro irikitza dut ere, bertatu Zumarragan Arcelorren itxiera, guzti horren harira, apirilean izan zen, sindikatu danak batu, eta Bilbon manifestatzen zen, gure industrial defentzan, eta plan industrial baten eske oso jaurlaritzai. Ikusita, hiru eremu ezberdin diala, alde batetik motikoa Frantzia eta Espainia, eta erkidegua eta foru Nafarroa, azkenian zeik gaitasun dakau, azkenian eskara zen plan industriala, eusko jaurlaritzan, benetako gaitasun dakau, momentu honetan, Euskal Herritarren mesedetan, inaizen plan industrial bat, serioak, eta benetan onura ekarko eskudunak, eta baita ere plan industrial bat ingoa litzere, haren nolakotasuna zein izango litzazke arratzen hausiak. Gero, nik uste dut Josebak baino, berazkenian, gai horietan nire moskok erditu bada, eta aitortu beharra dakau. Eta garatuko zu baina bai, nik horregat ezin gara jarriko nuke bai gainean, eta da, pena bada gaur ez dut bateako aitzolez egotia, gure zerrenak bidea, eta Arcelormittareko komitu enpresako bezala nadia da, eta berakin hitzailun ematen adierazgarri bezala, egontxe bertan gertatzen ari da, errealitate berdizen aurrian, testigantza zuzen ematen ari da, eta errebendikazio zuzena kanpaina ematen. Hor, bai dagoena da, azkenian hemen, Euskal Herrian nahi garatutako enpresak eta beraien erabakitza zentzuak mugitxun dira. Toize da, errealitate bat parian dakauta. Ontseia ez da bihurtu herri baten gauzatutako edo garatutako enpresa baten gaula, bezik eta ontseagian indiatar batek eukidezake fazioen kopurua eta berantzako hor dauan lantegi bat eta puntu bat mapan. Eta hor, hoize guztia burgilduta bebai beste logika perverso baten Azgeratik ez dago esan, baina ontsa bertan kapitalaren logika eta kapitalismoaren logika, eta da ontsa bertan implementazio zuzena ikusi zagal izan duguna, bai PSOE, bai PPekin eta bai Europatik bai bidaltzen ari da eredua. Eta gauza hauek azken finean, eredu horren adierazgarri dira. Azkenian bihurtzen dana hemen irabaztera goiaz dirua, hemen magnifikatuen bierda, maxifikatuen bierda zenba diru zenba diru ateratzen da, toki batetik, gainontzeko guztia ez dago inportan, eta hoize bai da, azkenian deshumanizazio bat, eta azkenian zifra hutzetan, geratu behala, ez dirako kontutan hartzen benetako beharrak, eta benetako hildua garatzeko orduan. Guk esate baterako, Euskal Herria Bildu, oinda lagitzi, datu bat jartzen, hori bergen bai, gure bidea dobentzat gure tresna guztiak eskuan ukitzen,
alde batera lagata gero plan industrialak eta nondik nora garatu beharrekoak imaz demasi eta imaz gauza bai benetan inbiar deuna eta nola diferentziatu Josebako zondo esan dago Espainia ciudad balneario, gitxi gora bera, zerbitzuak eta hor bai ez dala aplikatzen realitate batean izan horrela, ez da? Eta da nola eguneratu enpresak zen merkatutan bai kompetitiba izan gaitezken eta ez sekulan bez eta bere gauzatzen ari dena da kompetiren kostez. Azken dian hauek bakarrik itzen duena da reforma laboralen bitarz eta batarako nik diru gitxizia horrentzen dutzut, ez azkenean nire bai apurtzora bekitzeko eta saiatzen dira kostez kompetitzen batzina batekin. Kontxeratzen dutxe zen esko, ez da inundik indera lortzen. Hemen beti da nik bai izan dela, ingeletz ez oso formatu da know-how ez edo badaki nola itzen dien gauzak, ez azkenean balore gehiku, balore añadido ez, horrekan ez da. Eta hortik handun behar dira bai, nola enfokatu eta benta ezagutu gure reitatea, esate baterako makina herramienta aldoi barren, edo hain bade bai enpresa nondik anoa joan die, eta benta berrigarri zehaldie gauza batzuk ontsi bertan, esate baterako goratzen dut kasu bat, bukatu diela ontsi bertan sonda espazial batian etxen makina bat, eta hori barren etxen da. Azkenean jakin izan dabe bai nola innovatu eta bentan esan nola goza dien. Baina bestera, eta ez nola dispersatzera, bai, guk bai planteatu egin esan da, olako enpresak eta garrialitasun egoeran gauzen enpresei fondo bat eitxia, Gasteizen izango zen, 800 milioi euro, azkeni lortukan albiduratzeko eta benetan impulso bat emateko eta benetan erretiratzeko. Eta datu bat esatea noi horrekin lotuta, 800 milioi euro esan dut, ezta? Behintzat planteatzeko enpresak garrietan dozena. Badakizu ezen bat horrendu genuen aurreko urtean kupoakin. Hauxe da, Espainian egoteagatik la tarifa plana que nos corresponde pagar 2.100 milioi euro baino gehiago. Hori suposatzen dozku gu guztioi Espainian egotea. Eta diru egin zerbiatzen bai atiratzen dara gure botzikutik. Eta beste datu bat, esaten da benian, Espainiako deuda gorantza doia. Hemen Euskal Herri xankupoan bitartez diru gize horrentzen deu, azkenien, zorretan bestido baino. Egin bakotza 1.200 euro ordendu behar dago Espainian zorren gaitxik. Gotuten hartu behar deu, eta oinarrizara goiaz badakigu denbora guztia izaten gauzela, eta kostitezan behar dira hemen, gure errekurtso guztiak ekitza, nola benetan bideratu ditzakegun eta zeurrera pausoak emantzeko, ontsa bertan, lotuta gauz, estatu batera, pentsat itxura dakara, fallido izatera doiala, bai ekonomikoki eta bai gizarte gizarte ikuspuntutik bai. Eta pentsat, lotutan hartzeko, eta zenbateko gauzak eta zema proposamen eta ekintza zehatzak gure beharrei lotuta inditzakegun olako errekurtzo bai ekonomikokin eta liberian bai eskuduntza guztikin baldintzatuta egon barik beste bi estatukin. Nik gehitzeko aipatuko dut, beste datu bat eman dut kupoaren inguruan. Bestela, lehenu aipatu du, nik Salamanca aipatu ez duanean ez dugula egoismoaren ikuspuntutik egiten, eta nik orain azpimarratuko dut, berak ere aipatu duenean kupoarena ez dugula ere ikuspuntu egoista batetik ematen. Aipatu ditu 2000 milioi nik jarriko dut, adibide bezala, aurten 2016an Euskaldunok Espainiako armadaren aurrekontuari ordainduko dioguna 950 milioi. Armadari 950 milioi. Ez gaude esaten, nolabait, guk eskatzen dugula Espainiar herritarren kaltetan. Ez, esaten ari garena da, guk 950 milioi ordainduko ditugula eta gastatuko direla Espainiar ejertzitoaren aurrekontuetan. Beraz, dirua egon badago eta egon beharko luke plan industriala egiteko. Edo nolare, aipatzea guk orkestu du plan industrial horretan, eta Alberto aipatu ditun 800 milioi horietarako ez dugula planteatzen, ez da kupotik kentzea ere, benetan aukerak egon badaudelako 800 milioi horiek lortzea borondatea egon ezkero. Eta esplikatzeko zen motatako plan industriala beharko litzateken lehenik eta behin, eta aipatu dituzun adibideekin lotuta, komentatu nahi dut historia txiki bat, edo, anekdota txiki bat, ez? Balau, nik lagun badaukat, hain dela urteterdi, bi urtera arte, Elorrioko fundizio batean lana egiten zuen, eta enpresa horretan, duela 2 urtera arte, lana egiten zuten 3 turnos. 8 orduko 3 turno zeuden, eta enpresa etzan gelditzen. Etengabe, eta berak turnoka lana egiten zuen, denok ezagutzen du bezala, turnoak aldatzen. Gaur egun, enpresa horrek bakarrik gauez lana egiten du. 2 erurenak bota dituzte, bakarrik turno bakarra gelditu da, eta enpresa horretan bakarrik gauez lana egiten da. Egunez, enpresa itxita dago.
bakizu zergatik dagoen itxita. Gau ez energia merkeagoa dago. Eta energiaren prezioa Madridek erabakitzen du. Eta ministro kontseiluak erabakitzen du. Eta batzuk esan goten, nola izan daitezke hain astapotroak horrelako gauza bat egiteko. Aipatzen da Arcelorren gertatutakoa eta aipatu dituzun adibideak, TSRenak eta hemen Euskal Herrian gertatzen zaiguna da daukagun, eta lehen aipatu dut, daukagun industria mota energia kosto oso handiak dituela, lehen aipatu duen bezala ez dugulako behar bezalako transizio energetiko egin. Eta beraz, ingurumenarentzat txarra da, eske aparte ere ikuspuntu ekonomiko batetik, txarra eta transizio hori egin beharko litzateke eta horren aldeko apostu egin behar da, eta norabide horretan planteatzen dugu. Eske egun, adibidez, hemengo energia nolabait Sestaon edo ordaintzen ari den energia Alemania jaz Txinarekin. Baizik eta Alemaniako energiaren prezio baina 20% gehiago ordaintzen ari da momentu honetan. Lehen aipatu bezala, eta zergatik dira astak irtenak horrelako gauza bat egiteko. Pentsatu zazu zergatik enbeste ministro bukatzen dute ondoren Endesa, Iberdrola eta horrelako enpresa energetikoen administrazio kontseiluetan. Horrelako lanpostuak ez dira doainik izaten, eta nolabait apostu bat egiten da, eta gobernatzen zaudenean, eta apostu egin dezakezu industriaren alde, edo oligopolio energetikoaren alde, eta batzuk oligopolio energetikoaren alde egiten dute, eta horrek izugarrizko eragina dauka, eta aipatu dituzun enpresak edo momentu honetan gertatzen mailaren gainean dagoen beste kasu askotan ere energiarekin lotuta daudez. Eta norabide horretan, aipatzen denean 800 milioi horiek zertan gastatu beharko lirateken, nik uste dut izan behar duela norabide horretan. Beste montatako enpresa eta industria bilatu beharko litzateke, nolabait balio erantzia handikoa izan beharko lukena, ingurumena errespetatuko lukena, transizio energetiko bat bermatuko lukena, eta energia gutxiago gastatuko lukena, eta funtsean, kostoetan, lan kostoetan, konpetitza baino, nolabait, ezagutzaren gizartean bizigaren honetan, bestelako apostua eta inbertsioak egin beharko lirateke, eta horren aldeko nolabait apostua litzateke zuzen ere epatu dugun edo proposatu dugun plan industrial horren norabide. Saioa amaitzen joateko norbaitek beste galdera bat balu. Batzalde, pisket, aurreko hauteskundeek lotute eta baina zenbait herritarren artin bado sentsazio bat, aldaketien aldeko boto baten eta pisket, Espainide behirako ikuspuntu batekin, Estature behirako ikuspuntu batekin, Podemos bezalako alderdi batekiko boto utilien kontzeptu hori, ez? Azkenengo inkestaan eta zan arabera, EH Bildu ematezakola pisket norabide ascendente bat berriz, zehatik izango zenukete, momentu honetan, benetako boto utilea Gipuzkoan EH Bildu bat. Oso galdera ona, eta oso egin beharrekoa, porque guk ez dakau ez da la sexta, eta la cuatro, eta lako gozak, goizian esnatzen geha, vemos alkoletas, atzaldian, bazkaltzeko, afaltzeko, eta hain bat okizetan, ez? Eta ez baldin badauze, dakau le ciudadanos, eta berrikuntza guztikin datozena, eta badaki. Ez, duemaz aparte, bai errealitate bada, eta bai Josebak eta bai nik errepikatu dut, bai hauteskunde Europarrak eta hauteskunde estatanak oso zaila die guretzat. Ze azkenian esaten dugu, hoize geratzen da urrun, ez da hor, gu hemen dakagunekin guztiak. Eta gero azten zea gauzak aztertzen, gaur eitzen dut, egin dugun bezala nik uste dut ez da, esenpluekin eta konturatzen zea, aiba dios. Egizietan horrek badaka eragin zuzena, eta guretzako oso zaila da nire bai, azkenian hoize luzatzeko. Eta kontradikzio batian bai bizigea. Azkenian Euskal Herriak ez zituen instituzio hau babestu, instituzio imposatuak izan die, eta ontsa bertan bai bere erreforma, eta ontsa banoia bai erreforma edo aldaketa hoize azkenian nola itxendan hor trampa. Esate baterako,
atzo Ibarren bai, okine bat ekitaldizia, eta senatuko hautagaia noizen ez bai, lakortasune apurtxo bat, senatuan zergaitzik bozkatu behar den Euskal Herria Bildu bai. Ze azkenean, sistema bat jarraitzeko beti trampa jartzen ditzu, eta beti dakar plan A eta plan B. Eta kasu honetan dela 40 urte ezarretako sistemak plan A eta B daka. Entonces, inkestek, edo bentzat bai esan zan, aukera dauzela indar korrelazioa aldatzeko kongresua. Eta horrekin, irikitzen diela hainbat aukera eta hainbat gauza. Realitatea da gero azkenean zenbaki zako sortertua diela eta ez da ematen ontxe bai olako aldaketa bat eitzeko, baina lata guztiz ematekotan eta gu bai esan deu benetazko aldaketa bat ematen baldin bada oinarrezetea doiana eta hemen erabakitza eskubidea, baina gauza guztiantzako eta gaur hitz egin izan deu bai ze gauza praktikoak egunez egunerokoak ez bakarrik izatu bat izan bai ala ez, baizik eta aukera guztiak okitzia bai. Hoize, ematen baldin bada kongresuan, dakazu plan B, eta da senatua. Eta senatua osatzen da azkenian erabaten bipartidismoa mantentzen da. Hau zer, irabazten dunak, 3 ordezkari ateratzen ditu. Bigarrena bat, gainontzeko guztiak inor ezerrez. Orduan aukeratzen zea, bipartidismoa izen mantentzeko eta gehiengoa bebai sustatzeko hor da kasula, ez da? Oso zaila benetan, izango zala, era horretan bebai aldatzia. Horrezatik bebai izaten dut, aldaketa horrekin bebai nahiko eszeptiko nazena. Bai zenbakizekin eta bai horretarekin bebai. Baina bada beste trampa bat daizeo bebai. Eta bai da, esate baterako. Ematen baldin bada Kataluniako kasua, gu bebai planteatzen duguna gure herrizaintzako alde bakartasun honetan, pausuak emateko orduan, autonomia edo zederitzona, bertan bera lagatzeko eskuduntza guztia ez daka kongresuak, ez? Senatua daka. Senatuak bertan bera lagatzeko autonomia bat. Eta bueno, esan dezakezu, baina gutxe bertan gurezku dagoko, bezalako dinamikekin eta udal batzarren bitartez etxen malden badeu, pentsauta daukio bai, senatuak gaitasun oso baraka udal batzak disolbitzeko. Konturatzen gea orduan, esaten garian, hor dauan gauza bat, ez da kala horan zinungo aukerarik. Baina horretaz aparte, izendatzen dituzte senatuan bebai, Tribunal Konstituzional, aparatu guztia bebai izendatzen die era berdin-berdinen. Orduan da, gauza bat itzen dara, sistema bertan lagatzeko. Edo beste esenplu bat bebai. Balzen ekiten senatua gaitasuna dakala elkarte autonomoen arteko akordioak bertan bera lagatzeko, eta guretan burua jarri behar dugun txeretan Nafarroa eta Euskal Elkarte Autonomoen bezala, ez da? Plateatzen badin badego, beste trampa badaka. Eta horre guztikin dutxe hortan bai esan dezu aldaketa, nahiko zailtzat jotzen du, gauza hauekin. Baina hortaz aparte bebai, azkenengo alditan bebai entzun ditu gauza batzuk behitzat berik, niretzako oso larrizak izan dienak, ez da? Beste gurean, ez da baida guztiaz deman, bakarrik tartetxo batek famoso, los 4 magníficos, ez da baida gonzanen gabian, baina bai azkenean atera zan gauza bat, eta zan ze prozedura zegoan erreformatzeko konstituzioa Podemosen bitartez eta Pablo Iglesias, gainera izan, ez da? Eta planteatzen zuen, eitzen agoiaz, aldaketa konstituzional bat, ontxe bertan ikusi dizu bideo itxeko nola zezaitazoreko zitzu, baina hortaz aparte, gero, Estatu Espainol osoan egin beharreko kontsulta baten bitartez onartu abila izango zan. Orduan berez, erda esan denan bezala, estamos en la casilla del inicio. Beto eskubidea estatuak jarretzen dago pizza. Eta sistema baten, guri, inpozatua izan dena. Berez, hemen ez da ona onartuta bez sistema honetan jokatu nahi deuna. Baina eta guztiz bez, sistemak berak autobeto gaitasun hori zelako. Eta gero, hoizan de bat aldaketaren inguruan, baina gero beste arrazonamendu praktiko bat bai botatzen dugu. Ze azkenian, Joseba bai oso bezala, eta hemen bertoko egoera ezagutzen dugu bertokua gea. Euskal Herria, latze ez daka zerikusirik Espainian dauzen bezetokitzekin. Errealitatea desberdina da, beharrak desberdina die, estruktura ekonomikoa lan etxeko orduan guztiak desberdina da, eta berez hartu behar dira erabakizeak desberdinak. Eta bai aurkitzen dira ontxe Madrilen errealitate batekin. Eta da, kongresuan ezaten baterako Podemosek berbaitzen duenean, dakabe bozera maile bat, Kataluniakoa. Dakabe bozera maile bat bebai, Pablo Iglesias apartarako, oza, konpartitzen dituzte denbora. Dakabe bozera maile bat, Galiziakoa, Alas Mareas. Baina Euskal Herriko bozera maila Pablo Iglesias bertan.
Orduan planteatzen dituzten bezala gauzak, ni ez nago esaten gero gizarte, politikan eta iman neurrizetan ados ez goiazerago. Ez hor, gai aukera bat ikusten dugu. Baina bertako errealitatea benetan eta bertako beharrak defendatzeko orduan, ni bai uste dut, Marianek esaten duna, baina bai hartzen dut balore bikoitza daka. Gu bermatzera goiazelako aldaketa, benetazko aldaketa, eta izango zan demokrazia, benetazko demokrazia ezartzea estatua, bermatzera goiaz aukera baldin daude. Baina aldi behin bai, reziprozitate hoxe eskatzen dugu. Eta da, hemengoa ez hastia, euskal agenda, gure beharrak, gure benetan planteatzen behar ditxo gure planteatzera goiaz. Berez bizparru izek kubritzen dira. Eta nik hor da, kornuke bintzat apurtzu bat errepresinua, eta gero iman gauza, ez da? Baina ikusi behar dugu nik nola dikuazten, eta benetan boto eraginkorra, kontxe bertan, naiz eta esaten gana ni bai uste Euskal Herria bildu dela eta karretxuko dela esaten. Guk geurina, baino beto inork ez duela goza dutzen. Nik ditzeko, lehendabizi, esango nuke, Albertok egiten duen lana meritu daukala, porque aipatu bai, senatu horretan lan egitea gogorra izan du benetan, gogorra baldena kongresuan nik uste senatua zuena benetan meritu daukala. Eta gero, bozka utilaren inguruan, eta lotuta bizteat horren epatuen bozka bekoitzarekin, nik esango nuke bozkatu daiteke edo bihotzarekin edo buruarekin. Eta normalean, jende gehiena bozkatzen du bihotzarekin, edo sentimenduarekin, edo pertenentzia sentimenduarekin. Bozka utilaren estraia sortzen danean, normalan bihotzarekin zako nola zen. Edo Euskal Herriko indar politiko bat, edo nirea direnak, edo arrazoenean. Bozka utilaren sartzen danean ja burua sartzen da, ez buruarekin. Nik zer, guazen azkar pentsatzen buruz zergatik pentsatu behar da atxibir. Batzuk esatu dute, hori da, nolait, agian Podemos bota behar da, PP kentzeko. Nik esatu dut, ez, Bilduk bermatuko du, edozein delarik ere kandidatoa Partido Popularra kentzeko bozka emango duela. Eta ez zeren truke, Maroto ere pres egon ginean, baita gure atzetik gelditu datzen indar politiko bati bozkatzeko, Maroto bezalako, fascista bat, gaztezko baletxetik kentzeko. Eta berdina iragarri genuen Barcina kentzeko. Guk ez dauzkagolako gure interes partidista. Esaten dugu, lehenik eta behin, gure indar guztia joango dira, hain zuzen ere, bozka utilaren ikuspuntutik, nolabait, Partido Popularra kentzea. Bigarrenik, eta zentzu horretan, buruz pentsatu behar baldin badugu, nartu beharko dugu, bat baino gehiago dela. Beraz, gure bozka, ez du bakarrik balio fascistak kentzeko gobernotik, baizik eta Albertoko bota duen bezala, gure bozka balio du, ez bakarrik agian posible izan daiteken aldaketa bat bermatzeko, baizik eta aldaketa hori gertatuko balitz, nor jarriko du aldaketa horren mailaren gainean presoen egoera, edo lan harremaneko euskal esparrua, edo hizkuntza propio sistema baten beharra, edo Euskal Herrian onartu diren, parlamentotan onartu diren hainbat legeen kontra orkestuta dauden, tribunal konstituzionala orkestuta dauden rekursoak bertan behar geldituko direla. Edo bildu dago, edo bestela inork ez du jarriko. Albertok esan duen bezala, Podemosen ordezkaria Madriden, Podemos Madridelako eta ez bertakoa. Beraz, lehenik eta behin ikustu balio duela fascista kentzeko eta aldaketa egiteko. Bigarrenik balio du aldaketa egongo balitz, aldaketa horretan, Euskal Herritaren gai ordena jartzeko. Eta nik esango nuke gure ez dela bikoitza, gurea dela hirukoitza. Eta da, hain zuzen ere balio duelako ere, berriro ere indarrak hartzeko, hartu genuen kolpe horretatik. Berriro ere berrindartzeko, berriro ere ilusio hartzeko, urrian ditugun hauteskundeen aurrean ere, buelta ematen hasteko, prozesu independentista polike sendatzen hasteko, eta funtsean ere Euskal Herriko prozesua bultzatzeko. Esperaz, 3, 2 baino gehiago denez, eta 3, 1 baino gehiago denez, nik uste buruz ere, bai bihotzez eta bai buruz, aurrengo 26an Bilduren aldeko apostoin behar dela, ikuspuntu erabat utilai buruan izan da ere. Beste galderarik ez bada, eskerrik asko guztioi zuen galdera eta elkarpenengatik, eta eskerrik asko zuei ere erantzunengatik eta gaur asko ikira etortzea.
saioa amaitzeko hasieran egin moduan Gipuzkoatik senaturako hautagaia den Alberto Unamuzagari emango diot hitza. Zerbait gehiago esan nahiko balu ere. Zerbait gehiago, nire ez dakit, nire guztia sustu esan dugula bakarrik, gauza da. Eta lehen aipatu dugu gainetik, baina badakizue dakagula komunikabideen goikoka, badakizue ze gorean gauz beste bestiekin konparauta esate baterako gu ez gauzelako, ez da telebizio estataletan, eta hainbat tokizetan bez, gure presentzaren gure mesua luzatzeko orduan, azkenian zu ez zeate Euskal Herria Bildu, gure Euskal Herria Bildu, eta hauz-ahokua eta benetan gure bakoitzeko lanak, gure etxian, gure barrizioan, gure lanpostuetan, hainbat tokizetan eitzen dana, funtsezkoa da. Eta benetan, nahiz da, hauteskunde hauekain urrun iruditen eta benetan gurekin ez dakabera zer ikusi dibez, nik uste saiatu gehala esbozatzen behintzat benetan ze garrantzia daukien, eta ze garrantzia dakan ematen nan boska bakoitza, eta konkretuki Gipuzkoan, ze hor gauz, badakizuenez, hor gauz, bigarren legebiltzarkidea edo bigarren diputatua ateratzeko baiara ez, eta hau inkesta guztiak esaten da bena, hau da, 3.000-4.000 bosken artean. Eta atera bihar dugu, baina herria espirikan bebai dagoan azkenengo boska bentzat bermatzeko segun hor gogor egonda eta fuerte egonda azkenean eragin zuzen egiko da guztiak bizitzak eta lanengo hoize bai esaten dudala eta beti izan dudala nire nintzenean ziur negoan Espainiatik ospeluak genula, baina eskointxeia, ezkena egiz esaten minutuak itxoiten ikusten dualako bere egiz dakagoa zekuzik eta bai larritxera goiaz berriroz montatzeko da, mi esker.